Arratsaldeon, gaurkoan ere Hamaika Telebistan elkarrizketaren tarteari leihoa irekiko diogu eta horretarako dago gurekin Alfonso Ríos, Comisiones Euskadiko ordezkaria. Ongi etorri, Ríos jauna. Mila esker. Bueno, 2020ak dagoeneko 3 hilabete eman ditu kasik, urtarrila eta otsaila betetzen ari garelako, eta balantze beltza aurkezten ari gara lan istripuei dagokionez eta lan istripu hilgarrien kasuan. Benetan alarma gorria pizteko datuak izan ditugulako. Bai, momentu honetan, 2020 urtean 10 pertsona hil dira lan istripuetan. Eta gainera esan behar dugu 2 pertsona, momentuz, desagerturik daudela Zaldibarreko lan istripua dela eta, ezta. Zergaitik gertatzen da, zergaitik gertatzen dira gauza hauek, askotan salatu dugu. Lan istripurik baldin badaude, enpresariek prebentzio neurririk jartzen ez dituztelako da, eta haien egin beharrak betetzen ez dutelako da. Gure ustez, gu daukagun lan arriskuen prebentziorako legea, ez bakarrik legea, lan arriskuen prebentziorako legegintza osoa, daukagun legegintza osoa, ez da txarra, paperan ikusita, paperan irakurrita, esaten diren gauzak nahiko onak dira, zein da arazoa edo zer gertatzen da, enpresariek ez dutela betetzen. Ez dute betetzen, eta hortik sortzen dira lan istripuak eta lan gaixotasunak askotan. Prebentzio neurriak egokia dira? Gure ustez, askotan ez. Ez badaude prebentzio neurririk salatzen dugu lan ikuskaritzaren aurrean, noski, baina tartetxo bat, Zaldibarra aipatu dugu eta Zaldibarrera bueltatuko naiz apurtxo bat, ezta? Lan istripua gertatu baino lehenago, momentu honetan Zaldibarren 2 langile desagerturik daude. Une honetan, haien zenidei gure elkartasun eta hurbiltasun osoa eskaintzeko momentua da, ezta? Baina, ez dira neurri guztiak hartzen, istripua gertatu baino lehenago, 2 egun, 3 egun lehenago, orain desagerturik dagoen langile batek enpresari esan zion, zerbait arraroa somatzen zuela. Lurrean edo lurraldean arrakalak sortzen ari zirela, eta hori, azkenean enpresak ez zuen kasurik egin, jarraitu ziren lan egiten, jarraitu egin zuten zaborra botatzen, eta esen ez gertatu. Eta 3 egun geroago, istripua sortarazi zen, eta orain momentu honetan langile hori desagerturik dago, ezta. Neurri guztiak hartzen dira, hau, ejemplo bat da, gure ustez ez, eta askotan patronalak esaten du, hau guztion ardura da, hau guztion kontua da, guztion lana da arriskuen prebentzioa langileen parte hartzearekin egin behar da. Azken finean hau da gertatzen ari dena lantoki askotan. Langileek parte hartu nahi dute, baina azkenean enpresak ez dute kasurik egiten eta noski, istripuak sortzen dira. Bai, Zaldibarko aipatu zuta bereziki paradigmatikoa da, lehenik eta behin oraindik ere oso modu gordinean pairatzen dalako 2 pertsona desagertuta daudelako, Joakin eta Alberto, gainera zuk aipatu moduan, Joakinek 3 egun lehenago ohartarazi zuen, zenolako zuloak egiten ari ziren bertan. Bigarrenik ondoren jakin izan dugun moduan lehendabiziko uneetan bertara joandako langileak ez zeuden prestatuta bertan topatuko zutenari aurre egiteko, beste amiantoari, ari gara ertzainen inguruan, suhiltzaileen inguruan, eta ondoren ere jakin izan dugu nola bertako ingurumena, airearen kalidadea, erreken egoera ere bereziki kaltetu egin den, eta momentuan gertatu den zerbait da, 2 langileren bila daude oraindik, baina hortaz gain epe ertainera jakingo dugu zenolako efektuak izango dituen honek, bai bertan lanean egon ziren profesionalentzat, bai herritarrentzat. Gure ustez, Comisiones Obreras sindikatuaren ustez, Zaldibarren gertatutakoa lan istripu bat baino gehiago izan da. Noski lan istripu bat izan dela, baina lan istripu bat baino gehiago izan da. Zaldibarren ingurugiroko krisialdi bat zabaldu egin da. Eta zer dago krisialdiaren atzekaldean? Gure hondakinen kudeaketaren eredua. Azkenean zaborra negozio bat da, negozio hutsa da, zaborraren kudeaketa, zabortegiak pribatuak dira, eta negozio bat denean zerbait, eta pribatua denean zerbait publikoa izan behar dela, hor dauden enpresariek zer ikusten dute, dirua. Dute gehiago ikusten, eta ez dute zer gehiago zaintzen gainera, ezta?
gu sindikatu bezala askotan esan dugu, zabortegiak publikoak behar izango litzateke, eta hondakinen kudeak eta guztiz publikoa behar izango litzateke, ezta. Guri momentu honetan, sindikatu bezala eskatzen gaituen gauza bat dago, eta esango dut, eta zu aipatu duzu bai, amiantoa. Gu sindikatu bezala, jendeak jakin dezan, amiantoa zer den, amiantoaren kalteak, amiantoaren gaixotasunak, izugarrizko borroka eraman dugu aurrera, Comisiones Obreras sindikatuak, ezta. Orduan, hor ez dugu atxera pausurik onartuko, eta puntu txiki hori irabazi dugu, uste dugu, momentu honetan jendeak badaki, zer den amiantoa, jendeak badaki oso arriskutsua dela, jendeak badaki, arnaz gaixotasunak sortarazten dituela, eta hor ez dugu atxera pausurik onartuko. Eta kezkatzen gaitu hori, Eusko Jaurlaritzak, konkretuki ingurugiroko sailburuak, esan du, zabortegi horretan amiantoa dago, bai, baina fibrozementoa da. Eta horrela usten du, ikusten behar bada ez dela inarriskutsua, eta hori, gezurra da, fibrozementoa amiantoa da, amiantoa oso arriskutsua da, eta fibrozementoa apurturik edo ondaturik baldin badago, eta komunikabideetan ikusi dugu ondaturik dagoela, istripua eta gero, hor, noski, ondaturik badago, fibrak ateratzen dira kanporantz, eta hortik gaixotasun oso larriak, minbizia eta hainbat gaixotasun sortarazi daitezke. Orduan gure ustez, Eusko Jaurlaritzak bidaltzen dituen mezuak ez dira onak. Eta gainera beste aldetik, amiantoa egoteko dirudienez baimena zegoen, hondakin ez arriskutsuak hor egoteko baimena zegoen bebai, baina beste hondakin nahiko arriskutsuak badaude bebai. Eta momentu honetan hori da arazoa. Eusko Jaurlaritzak momentu honetan ez daki zer dagoen zabortegi horretan. Eta arazo bat da. Bai, agerikoa da, eta Urkullu lehendakariak berak aitortu zuen, kontrol neurriek ez dutela funtzionatu, Zaldibarreko kasuan, baina zoritzarrez hori kasu gehiagotara estrapolatu daiteken errealitatea da. Kontrol neurriek ez dutela sarritan funtzionatzen. Bai, askotan, Eusko Jaurlaritzak enpresa pribatuen eskuan uzten dituenean gauza hauek, gauza oso larriak, oso importanteak, eta publikoak izan behar direna, eta askotan esan dugu, posible da arazo hau errepikatzea, bai, posible da, eta neurriak hartu behar dira, noski. Beste problema bat, lan istripui dagokienean, prebentzio eta kontrol neurri dagokienean da subkontraten erabilera. Bai, gube bai sindikatu bezala, Comisiones Obreras sindikatua askotan salatu egin dugu. Kontutan hartu behar dugu, otsailan gertatutako beste bi lan istripu, lehenengo astean GHI Hornos Galdakaon eta Astilleros Tamakonan, Santurtzin, hor hildako lan istripu horietan hildako langileak subkontrata batean lan egiten zuten lan. Askotan salatu dugu, azkenean subkontratazioak lan istripuak sortarazten ditu, hori da daukagun errealitatea, hori da daukagun eszenatokia, eta nola gertatzen da, edo zergaitik gertatzen da. Subkontratazioaren eredua, ez dakit nola adierazi, baina eredua maltsurra da, eta horrela adierazi behar dugu. Zenbait enpresa daude, eta beste enpresa bati eskaini nahi diote, edo saldu nahi diote, lan bat edo zerbitzu bat. Eta bakarrik bat irabaziko du beste enpresa nagusiari, saltzea zerbitzua edo saltzea lana. Orduan zer egiten dute, haien eskaintzak, merkeagoak egin behar dituzte, politagoak egin behar dituzte, eta zer egiten dute, murrizketak. Askotan nonditik egiten dira murrizketak, prebentzio neurrietatik. Eta hortik sortzen dira lan istripuak, eta hortik sortzen da bai askotan lan prekarietatea. Lan prekarietatea esaten dugunean lan prekarietatea lan istripuen atxekaldean dagoela, gauza hauetatik esaten dugu, noski. Bai, ari gara, lan egoeraz, prekarietateaz, eta azkeneko asteetan, nobedadeak izan ditu Madrilen, izan ere gobernu berria abian da, eta ministeritzan Yolanda Díaz dago, eta dagoeneko aipatu du lan Alderdi Popularrak abiarazitako lan erreformaren hainbat aspektu atzera botako dituztela. Zuek nola ikusten duzuen, nola baloratzen duzue?
Emandako, gutxienez momentu honetan, emandako lehenengo pausuak ondo ikusten ditugu, hori esan behar dugu, esate baterako, estatutuaren 52.2d artikulua kentzea, gure ustez hori, noski, ondo dago, eta horren alde noski gaudela. Zer esaten zuen artikulu hori, ezta? Azkenean, esaten zuen posible zela, gaixorik dauden langileak enpresa kaleratzea. Sindikatua noski horren aurka egongo gara. Gero, zein da gure helburua dena den, lan erreforma guztia indargabetzea. Hori da gure helburua. Eta, beste aldetik, sindikatu bat garenez, mobilizazioa izango da gure tresnarik nagusiena, baina, ere esan behar dugu, ministerioak irekitako elkarrizketa sozialaren esparrua gure ustez ondo dagoela, eta hor egongo gara bai. Beste adibide bat jarriko dugu, ezta? Esparru horretan lortutako gutxieneko soldataren igoera. Azkenean gutxieneko soldata 950 eurotara igo da. Ondo dago akordioa, eta ondo dago elkarrizketa sozialaren barnean izatea akordioa. Eta patronala hor egotea ondo dago bai, zergaitik. Akordioa baino lehenago, akordioa lortu baino lehenago, zenbait Alderdi Popularrak, Vox eta Ciudadanos taldeek esaten zuten ezinezkoa zela gutxieneko soldata igoera. Ikusi dugu posible zela, ikusi dugu patronala hor dagoela bai, eta hiru trifatxito honi apur bat ahoa izten die, eta argudioak kentzen dizkie. Horrexegatik da garrantzitsua elkarrizketa soziala, eta horrexegatik da bai garrantzitsua patronala hor egotea. Beti egongo dira norbaitzuek esango dutela ezinezkoa da, eta ikusten dugu adibidea. Gai honekin alderdi hauek isildu dira momentuz. Beste gauzekin ez dira isiltzen inoiz, baina gai honekin isildu dira. Hala ere, ezin daiteke ukatu, espektatibak oso altuak direla. Eta hor, beti egongo dela, tentsio puntu batez, gobernuak egin dezakenaren artean, eta zuk aipatu duzu, elkarrizketaren bidea, baina baita ere mobilizazioarena. Bai, hombre, espektatibak dira, noski. Baina askotan esan behar dugu ez direla ez altuak, ez basuak, ez da lortzen dena edo lortzen denaren emaitzak ikusiko dugu altuak edo basuak diren, eta hori noski etorkizunean ikusiko dugu. Baina, gure ustez hori errepikatzen dut. Emandako lehenengo pausuak gure ustez, abantailak dira. Bai, elkarrizketa soziala aipatu duzu, eta Euskal Herrira itzulita, Jaurlaritzak abiatutako mailan zaudete, UGT eta patronalarekin batera, nola baloratzen duzue bertan egiten den lana? Lehen esan dudanez, guretzat mobilizazioa tresnarik nagusiena, edo gutxienez tresnarik nagusienetariko bat. Hori ez dugu aldatuko. Noski, noiz sartzen da mobilizazioa, elkarrizketa agortzen denean. Eta azkenean, askotan, mobilizazioaren emaitzak, elkarrizketa sozialan lantzen dira, edo landu daitezke, eta bebai negoziazio kolektiboan landu daitezke. Eta hori da gure eskema eta hori da askotan egiten duguna. Eta abantailak askotan sortzen dira, ezta? Esate baterako adibide bat jarriko dut. Komisiones Obreras sindikatuak lortu dugu, esate baterako, amiantoarekin lan egiteagatik laringeko minbizia lan gaixotasuna bezala hartuta izatea. Momentu honetan legea aldatu da, lan gaixotasunen hori zerrenda aldatu da eta hau sartu du, ezta? Eta hori gu lortu dugu, elkarrizketa sozialeko beste esparru batean, ez izan da gizarte segurantzaren lan osasunaren taldean. Baina honekin zer lortzen dugu? Amiantoarekin lan egin duten pertsona guztiak eta laringeko minbizia dutela, errezago edukiko dute, bere prestazio ekonomikoak hobetzeko, eta errezago edukiko dute kalte ordainak lortzeko bai. Lan gaixotasuna onartuko da lehenago. Orduan, gure ustez, esparru guzti horiek, gure ustez gutxienez, Komisiones Obrerasen ustez beharrezkoak dira. Eta beste aldetik, Euskadiko mailan lortzena edo Euskal Autonomia Erkidegoan ireki egin den maila, zertan ari garen edo zer lortzen ari garen, gure ustez bai, abantailak momentu honetan daudela eta sinatutak daude ja. Esate baterako, derrigorrez, gizonen eta emakumeen arteko berdintasun planak
euki behar ez dituzten enpresetan, edo euki behar ez dituzten enpresak, eukitzeko plan horiek bidea argitu dugu. Eta patronalak bai sinatu du hau. Eta gero, beste aldetik, industrian batez ere, sortzen ari den, edo ja hemen dagoen digitalizazioa, edo besan da, industrian digitalizazioak sortaraziko dituen behar bada kaleratzeak, saiesteko pausuak ematen ari gara. Prestakuntza neurrien bidez eta egokitzapen neurrien bidez. Eta horrexegatik uste dugu garrantzitsua dela, noski. Kanpotik ikusita, eman dezake inpresioa, ELA eta LAB gabe, mai hori hankamotz geratu daitekela? Gure ustez ez. Gure ustez ez, eta, azkenean elkarrizketa sozialaren maila tresna bat da. Ez da helburu bat, guretzat ez da helburu bat, guretzat tresna bat da, eskubideak lortzeko, eta, azken finean, herritarren eta langileriaren eskubideak lortzeko eta lan eta bizi baldintzak hobetzeko, ezta? Eta nire ustez gutxienez, sindikatuak hor ardura bat daukagu. ELA eta LAB ez daude, inork ez die esan ez egoteko, inork ez du debekatu haiek hor egotea, haiek dira egon nahi ez dutenak, egon nahi ez direnak, eta nire ustez behar bada haien ardura ez dute jasan nahi. Sindikatu guztiok daukagu hor ardura bat, tresna guztiak erabiltzeko, eta beraiek behar bada ez dute jasan nahi. Gure ustez, ondo legoke haiek egotea. Gure ustez ondo legoke, posible izango litzatekelako akordio hobeagoak lortzea, eta hobeagoa izango litzatekelako langileriaren txat, akordio horiek. Orduan gure ustez ondo legoke, baina haiek ez badaude, nahi ez dutelako, gu hor jarraituko dugu akordioak lantzen eta abantailak lortzen, edo gutxienez abantailak lortzen saiatuko gara. Ikusiko dugu lortzen ditugun ala ez, baina saiatuko gara noski. Urtarriaren 30ean, aipatutako ELAk eta LABek beste deitutako grebaren ondoren, hilabete praktikoki igaro da, harremanak nola daude, geroztik, lehen aipatu dugu, egoera urte hasieran nahiko tragikoa da, eta egunerokoak agintzen du, eta zentzurretan harremanak nola daude? Zoritxarrez, harreman handirik ez dago, eta esaten dut zoritxarrez. Batxutan, ikusten da, batxutan zenbait bide ateratzen dira, bideak ateratzen dira batxutan, ikusi dugu gizarte ekimeneko ikastetxetako gatazkan, Bizkaiko metalgintzako gatazkan, ikusiko dugu orain bebai zer gertatzen den Gipuzkoako metalgintzako gatazkan, maila ireki da, lan hitzarmenaren maila ireki da, eta hori. Baina momentu zoritxarrez ez dago erlazio handirik. Gu, haiekin 3 alditan jarri gara harremanetan, lan istripuak salatzeko. Gure ustez, hori bai beharrezkoa izango litzateke. Lan istripuen aurrean, erantzun bateratua ematea, beharrezkoa izango litzateke, eta gure ustez hori nahi du jendeak. Erantzun bateratu hori lantzen jarraituko dugu. Espero dugu lortzea, baina haiek momentuz esan digute. Eta hau ez dugu lertzen, errudun guztiak ikusten ditugu, oinarri guztiak ikusten ditugu sindikatu guztiak, eta gauza bera egiten dugu kalean salatzea oinarri eta errudun horiek, ezta. Kontutan hartu behar dugu, hau enpresetan gertatzen dela. Zenbait enpresa normalean, enpresa handietan. Istripuren baldin badago, enpresa batzordeak egiten du elkarretaratzerako deialdia, edo hor gauden sindikatu guztiak egiten dugu elkarretaratzerako deialdia, eta sindikatu guztiak goaz, istripua salatzera. Gure ustez hau, ez litzateke egon behar bakarrik enpresa handietan, arlo orokorrean lan istripuarekin egon beharko litzateke bebai. Harremanak aipatu ditugu, eta patronalarekin zenolako harremanak mantentzen dituzue, izan ere, agerikoa da, azkeneko hilabete eta urteetan entzun ditugulako, bai Confebask, bai ECB, Adegi, eta bestelako elkarteen partetik nolabait adierazpen batzuk vinkulatu daitezkenak inkluso iraultza kontserbadore batetara, ez? Eta horrek gainera askotan agenda mediatikoa ere nolabait bere ganatzen du eta titular oso letra lodiko titularrekin. Bai.
lehen esan dudanez gure kontrapartea dira, askotan, eta akordioak noski, nahi baditugu haiekin izan behar dira. Erlazioa zelan da, askotan ez hain ona. Eta esaten dituzten zenbait gauzekin noski ez gaude ados. Guk ditugun zenbait eskubide zalantzan jartzen dituzte. Esate baterako, eren egun, asteartean, sindikatu guztiek egon ginen Bilboko epaitegiaren aurrean, zenbait langileen kontrako salaketak daudelako, Bizkaiko metalgintzako greban piketetan egoteagatik, pikete baten parte izateagatik, ezta? Eta sindikatu guztiak hor egon ginen, eta hori zergatik gertatzen da azken finean. Hori gertatzen da greba eskubidea zalantzan jartze delako. Eta gu horren aurka egongo gara, gaur eta beti, ezta? Eta gero beste aldetik, esan duten azken gauza, ordu sindikalekin. Eske hori ez dugu izenik momentu honetan. Horrelako mezuak nortzuk bidaltzen dituzte momentu honetan. Ultra eskuindar alderdiak. Edo eskuin muturrean dauden taldeak edo alderdiak, eta hori, berai jakingo dute non kokatu nahi diren edo non nego nahi diren, baina gu horren aurka egongo gara beti. Eta azkenean, hori, erlazio askotan ez da inona gauza hauengatik. Bai, eta horrek bat egiten du kontestu, lehen aipatu dugu, prekariade handiko testu inguru batekin, non prebentzio neurriak askotan ez diren egokiak, non kolektibotasunaren kontrako ere neurriak hartzen diren, eta, aro aipatutako ere, aro digital hontan, gauzak gero eta azkarrago doaz, eta horrek egokitzapen bat behar du, eta ari gara fenomeno berriak ikusten, gure hirietako kaleetan, oso modu bisualean gainera, eta ondorio, nolabait, legediaren edo araudiaren aurretik doazenak, eta gero ondoren behin regulatzen direnean beste berri batzuk azaltzen dira, ikusten ari gara adibidez Riderren fenomenoa, falsos autonomos ere esaten den esparru hori, atzo bertan Bilbon gainera lan istripu bat egon zen, eta horrek ere, nolabait, sindikatuei behartzen die egoera hoietara, egokitzera, aurreratzera, eta askotan ere ez da erraza. Ez da erraza. Esaten duzunez, erraza ez da, eta egia da, lan mundua aldatzen ari da. Eta batxutan badirudi, etengabeko edo aldaketa buka ezina izango dela, egunero gauza berriak sortzen dira. Eta arazo bat da hau, zer egin behar dugu, edo zertan saiatu behar gara, ekintza sindikala bai aldatu behar da, eta moldatu behar da, ezta? Zer gertatzen da esate bateroko plataforma digitaletan, Riderak aipatu dituzu, baina azkenean, plataforma digitaletan lan egiten duten langile guztiak asko daudela. Orduan, arazorik nagusia zer da? Lan harremana onarturik ez dagoela. Eta hortik sortzen dira beste zenbait arazo. Esate baterako, lan itxarmen baten babesa, ez ukitzea, eta hori bakarrik arazoak sortzen ditu bai, ezta? Lan harremanaren alde borroka egin behar dugu, noski. Momentu honetan, sindikaturaz plataforma digitaletan lan egiten duten zenbait langile hurbildu dira, bere arazoarekin, ikusten ari gara zelan egin salaketak, ondo egiteko eta irabazteko noski, eta hortan gabiltza, ezagutu dugun azken gauza, ezta, aste honetan izan da, Murtzian, estatuko beste tokian Murtzian izan da, Komisiones Obreras sindikatuak salaketa bat jarri eta gero, horko lan ikuskaritzak esan du arrazoia genuela, eta Rider hauek lan harreman normala eduki behar dutela eta langileak direla. Hori da bidea, eta hortik moldatu behar dugu gure ekintza sindikala. Bai, eta horrekin batera ere beste etorkizunera behirako dagoeneko, eta gainera modu ekintza sindikalean ere, modu oso nabarmenean esaltzen den beste elementu bat, zaintzari lotuta dagoena, eta ikusten ari gara, hainbat esparrutan eta hainbat lekutan zer eta hirugarren sektorearekin, keliak eta borroka horiek nola garatzen ari diren, eta gainera askotan emakumea aurpegia daukatenak eta soldatarrak alaz gain bestelako prekariedade egoera batzuk pairatzen dituzte. Azkenean, lan baldintzen arazo askotan zu aipatu duzun bezala gainera, genero ikuspuntu batekin ikusi behar dugu. Ikusten dugunez momentu honetan, besate baterako, emakume langileen artean gorantz ari dira lan gaixotasunak.
esate baterako, onartzen diren lan gaixotasunak, hau zerbait esan nahi du. Eta hor, bai, moldatu behar dugu gure ekintza sindikala, ezta. Lan mundua ja ez da gizonen lan mundua, industria handietako lan mundua, eta sortzen dira beste lanak, zerbitzuak eta hori, eta noski, bai antolakuntza behar da sektore horretan. Gu beti egiten dugu edozein sektoretan deialdi bat. Lan zentruetan langileak antolatu behar dira, eta ordezkariak eduki behar dituzte, eta hori da atea irekitzea bai lan zentruan eskubideak lortzeko. Hausnarketa hauekin geratzen gara. Alfonso Ríos, eskerrik asko, plazer bat. Mila esker zuei. Eta ikusentzulei gogoratu, albiste guztiak gurean gaur albiste zerbitzuetan eta bakoak saioan izango dituzuela, eta horrekin batera amaika.eus webunean eta Amaika Telebistaren Facebook, Twitter, YouTube eta Instagrameko profiletan. Gure partetik besterik ez, eta gabon pasa!